www.radiogoccia.info. Gaur egun, Baltzuzan, pairatzen ari diren errepresio polizia judiziala salatzea eta beste aldetikan Euskal Herriko atxeteren aurkako mugimendutik gure elkartasuna adieraztea. Lehenik eta behin, azaldu behar da Baltzuza zer den eta nun den. Italiako ipar ekialdean dagoen, ipar mendebaldean dagoen ibarra da, Alpen hegoaldean, eta hor bertan egin nahi dute duela ja 30 urte proiektatuta dago abiadura handiko tren bat Frantziarekin lotzeko izugarrizko tunel baten bidez. Denbora guzti honetan, espetxeratzeak, atxiloketak, isuna, jazarpena, kriminalizazio oroar iaia etengabe izan da. Militarizazio ikaragarria pairatzen ari dira, esan beharra dago adibidez Afganistaneko inbasiotik etorritako militarrak daudela ibarrean, eta adibidez aipatzen dute 664 urteko kartzela zigorrak egin izan direla azkeneko urte hauetan, baita ere iaia 800.000 euroko isunak izan direla osotara, 1.000 pertsona baino gehiago ikertuta izan direla, eta 5 pertsona kargu publikoetatik gai gabetuak daude, ez? Egun 2 pertsona daude kartzelatuak. Dana eta Fabiola, bi emakume ekintzaile, gaur egun gose greban daudenak, gero beste 6 pertsona etxe arrestatzeetan daude, 100 epaiketen zai daude, gero duela gutxi 32 zigor handiak jasan dituzte ere, 2 urte eta 9 hilabete artekoak. Orduan, honekin, esan nahi dudana da, errepresioa eta militarizazioa erabatekoa dela. Orduan, Italiako gobernuari exigitzen dioguna da, atxeteren oposizioa jazartzetik libre ustea, errepresioa gelditzea, bai polizi eta bai juridikoa, eta biztan da HT proiektua gelditzea. HT proiektua hemen bezala Italia gaur egun dauken proiekturi suntsitzaile, sautzaile eta antisozialena baita. Oh,